Gernikako jaialai pilotalekutik gau ondizuela zestazaleok hirugarren jardunaldia izango du aurtengo neguko lehiaketak eta gaur ere pozez txoratzen etorri gara, bai Ibon Aldazabal ere Gernikara. Gabon, Ibon. Gabon, Xavier. Bueno, gaur izen ez eta behar bada beste zenbait jaialdi bezain hornitu ez da gaurko partida nagusia. Alde batetik Goitia eta Baske ditugu, bestetik Erik eta Minbiel. Goitia eta Baske behar bada bikote esplosiboagoa da, baina norgehiagoka irekia izan daitekela ematen duela. Bai ez, Xavier, usteot, nik nahiko horrekatute dauzela parejak, esan duzu modun Baske oso esplosibo da, erasokorra, bai Goitia be bai, eta David eta Erik esperientzi gehiakuek, eta igul peloteora hobeto ebiltzen izenak. Baina, bueno, usteot horrekatute ongo dela, Erikek eta Davidek maila obatxu hau emonbiko dau, lehenengoko partiduen baino hile edo biziko partidu honetan, ze galtzen badabe kalien geratuko ziren ja, hasi que usteot emozio askoko partidu ikusiko gulen. Ane Murua Mendieraz, gabon dizula. Gabon bikote, gabon ikustentzuleok, giro bikaina dugu gaur ere, Xavier. Bai, behar bada izen gutxixiago dutenak, baina erakarmen ahalmen gutxiagokoan ez ikusten denez. Izugarria, sarrera guztiak salduta daude. 40 sarrera gelditzen ziren 2 orduren faltan, dagoeneko lehiatilan guztiak saldu dituzte, ez da bakar bat bera ere gelditzen. Eta txapelketa, pixkanaka, aurrera doa. Nadie regala nada. Vamos, David,
Hau de gauza zoragarri, hau. Bestelako garaiak ezautu genizkian hemen. Ura bizi balitz. Ya tenía esa idea. Lehengo biak behintzat sekulakoak izan ituen. Gosea. Gero huelgatik eta gero torrik eta bai. jentikusi barik eta... Datorren astelenean ere Ez, aldatzen goiez. Eske, eta barikuan zein doa? Zortzi bikote handi, aurtengo lehiaketan ere, eta horietako biren arteko norgehiagoka gaur batzuk lehendabiziko aldiz kantxaratuko direnak, irudietan duzuen mutiko hau esate baterako. Ales Goitia, atzelaria, Tibo Baske lapurtarra du. Eta aurkariak berriz, Erik Mendizabal, mutrikuarra. Tibo Baske aurkezten ari dira une honetan. Hemen dator Erik Mendizabal, mutrikuarra, pixkanaka jokoa eta konfiantza hartu behar. Eta bizkartzaina frantziarra du, Iarnoarra, David Minbiel, atzelari fina, pilotaria oso, baina puntu premia larrian iritsi dira, lehenbizikoa bi eta huts galdu eta gero, Ibon. Hori da, ez, lehenengoko jardunaldi horretan ezien ondo ibili, batez berik, Davidek partidu ona iban, bere mailako, baina Erik zango gendune, bera mailatik behien ibilizara, ikusi zehotzaun mailatik behien. Baina, bueno, partida hoia badakixe, hil edo biziko, bai irabazi dabela aukerakin jarraitzeko, eta usteot, asko preparauko bela, berba asko ingo bela alkarreaz, eta ondo. Eta urdinez jokatuko dutenak, esan bezala, Goitia eta Baske. Estoy muy contento de jugar en el Winter. El año pasado fui muy orgulloso de estar tercero y espero que hacer mejor este año. Ni pentseto momentuko torneorik importantiena da hemen gitxi parkatuko da, orduan bat efikasi hobi ukibikoa. El objetivo, como cada año, es ganarle, pero este año va a ser más difícil porque cada año el torneo aumenta de nivel. Baske oso seguru da,
Nola, berak dominete badau, lehen rematik asko ikusiko di. Creo que vamos a trabajar mucho los tantos y si no fallamos podemos ganar a todos. Utxik egiten ez badugu, Edonoren aurka irabaztek genezake. Horixe esan du Baskek. Aurrean izango duten bikotea berriz, Erik Mendizabal eta David Minbiel. Gaur, más que todo, esan proba punto, esaten dana, ez? Ezkenian urte terdi jolastu gabe, ritmo gabe, eta, bueno, arotikan pasau mian itzan. Aujourd'hui c'était difficile, on savait qu'ils étaient favoris, que les Quérica jouaient à la maison, donc on s'attendait à une très grosse partie. L'écart est très élevé, mais bon, on s'est battu et on verra pour la prochaine partie. Je pense qu'il faut qu'on joue un peu plus en équipe, que moi je fasse un peu moins de fautes. Kantxan egoten baldin manai eta joku hartzen baldin badet, nik uste urrutiralde aldia laiatzen. Et qu'on s'entende, voilà, il faut que Eric joue aussi libre et qu'il attaque et je pense qu'on peut passer pour la seconde partie. Dana diago horrak, jolastu imiar da, edozein aldizu irabazi. Thibaut Basque, il a un jeu très puissant. Gaztia dia, ez? Azkenean bizitasun, Alesek bizitasuna azkarra da eta kontuzu euki beharko du. Pelota bagizio sartu. Nik uste Izan daiteke gakoa Erik Mendizabalen aburuz, bueno, horretan trebea da, sartzailea handia da. Bai, ez, urte askotan kontzi dugu bisok Danian, koroa irukoitza berak irazi daukeixen hainbeste urtein jarraixen, asko dominetan, eta bere jokuan basi hori zen da ez, asko sartu eta beti, tanto, aurkari baino bat geixe sartu, erretza emoten dela, baina hori itxen da normalin ondo ibiliko da. Hasi da gaurko partida, Goitiaren sake luzegiarekin. Agizue, gehienez, bost sake luzegi atera ditzaketela. Bosna, alegia, 6. zuzenean aurkariaren zat, tanto. 10. jagia, 2. laburregi berriz. Bueno, txapelketari ez dio nahi bezalako hasiera eman. Bai, ondinok neurrixe hartu ezin de zakiai, lehenengoku luze, bigarrena motz, bat nervixue petartin ongo dit, eta partidua aurra junala, sartzen jogu da. Gainera oso odol beroko pilotaria da. Bai, ez, dinamita bada, alez, bere joko oso elektriku da, inderra exagerau dauke, nervixo utze da, eta behin berotzen da nien polborielez ibiltzen da. Oso zaintsua, muskularki eta esplosibitate handikoa, eta gaur berehala, sekula ikusi ez duzuenok berehala ohartuko zarete, nolakoa den. Da pilotei behitxuten ikustut Alesek eta Tibok pilota bizitxu hau atako da bela, eta Erikek eta Davidek moteltxua seguruena, apur batez joko pelote hau eta defentsako joku egitxeko, bixetek oso ondo, berez oso ondo ibiltzen izan pelotara ixeria defentsako jokuen, eta horti joko dabe euren estrategizia. Mendizabalen sakea, ongi gurutzatua. Eta gora joan zaio, kontuz? Pilota bat jo eta bi jausi dira. Han ezkerreko formaren goialde horretan auskalo noiztik zegoen pilota hori. Kantxara itzuli da.
Parixia. Venga, Tibo, venga, va! No vengas, Beno, pilota bana galtzen hasi dira. Galduz hasi dira. Urdinak lehen da bizikoa. Goitiak galdu du. Bigarren hau. Baskek. Orain luzeago. Baina hori ere ongi kendua. Aire, David, aire! Baskeren Habla, erreskala. contigo! Bueno, oso motela ez da, Ez, tokitxu daukela moten da biztan. Busca! Sino! Badauka horrek... Atzera Goitiak. Buscale, aire! Aire, voy! Pumpagoran ongi moldatu da. Tibo eta ezker Orman ongi sartu du. Bikain minbia. Buscale, Sino! Sino! Venga! Está la plaza, Contigo! Tú! Voy! ¡Sale! Rebote luzea. ¡Petro! Voy! Goitiak pilota zaila sartu eta atzera. Tú! ¡Aire! Está la plaza, ¡Tú! Indartsu. ¡Búscale! Ezker Ormana. Eraman Mendizabalek. Pumpagoran sartu. Baina gero ez du asmatu Goitiak. Ez, behin motau. ¡Hostia! Atzera. aire! Eskumaz, bizi. Eta tanto. Eta bi. Han Pumpagoran sartu eta gero aukera erra izan du Goitiak, baina ez dio ezer egin. Han sartukot! Ikusten da tensioak dezente lotuta daukala lehen da biziko tanto hauetan. Bai, jungo da soltetan, gainera pixkate ondo badoi gauzak eurentzako eta kantu ditzen jungo di soltetan. Eta pelotie bardinata dabe, bisek ikusi dabe bizi zamarra dela eta euri be konbeniak guela bizixek. Eta pelota bardina jokatzi pentsau dabe. Beste pasa bat. Hiru sake atera ditu eta bakar bat ere ez da oraindik balekoa izan. Juntos. Vea. ¡Aire! Juntos, ongi. Los. Tú. Aire, tío. Bueno. Voy. Pásale. ¡Tiro! Mendizabal, bikain sartu du Pumpagoran atzera. Entra, David, entra. Búscale aire. Búscale. Pues no. ¡Aire! Adentro. Voy. Amabitik errebesez, Baske. ¡Aire! Askorik arrotu gabea izan da, baina pilotak da bizia eta ezker Ormarantz, Mendizabali jausi egin zaio. Hablando, Ados jaun Andreo Gados, lehenbiziko berdinketa. Bai, bixen tartera botata junda Baske, apur bat dabitatzen daukela eta aurre bixen tartera botaten da azkenin arrima biak horre erikeri eta ezin sartu. Mucho, juntos, Ongi. ¡Habla! ¡Entra, aire! Baske. ¡Aire! ¡Venga, Baske! Ongi, Mendizabal. ¡Aire, tú! ¡Aire! Venga. ¡Aire! Gaur atzelari bixek asko ikusiko guzti jokatzen. Bixeri errebesistak, errebese edarrekuk eta pelontak asko ikusiko guzti bai Basketa bai minbile botaten. Amar terditik errebesez, atzera Biernoarrak. Eskumaz lapurtarra, ez du ezker Orman sartu, Erik. Bien tartera. Venga, Tibo, tú. Aire. Tibo Baske. Entra, David. Petro. Ongi aurreratu da. Voy.
Baske. Entra. Venga. Eskuinez. Minbiel. Aire! Mucho! Zaila bikain sartu du Goitiak. Levanta. Aire! David. Aire! Aire! Voy! Libre! Tanto gorra jokatzen ari dira. David. Aire! Tira! Mendizabal. Solo! Jaitsi, Lasai. baina bat ere baztertu gabe. Levanta. Sale si no, David. Aire! Erik. Tú! Atzera. Oh! ¡Ya! Eta Minbielek utxegin du azkenean. Normalean utxegiten ez duen pilota moduan. Bai. Baina baskepe igerriako ez zela mota da ben bixen bitxartera, atzera eta atzera botaten egon da, eta ia David atzin egon da kolokaute, beti atzera botaten dagoelako. Eta hemen igerrin da zela pixkal lagaitzan pelotiai, bixen tartera modu topetan, sartzeko moduko ezan, egizestan, baina bai euki dau baskep beran puntu hor. Aie! Mendizabal, Ottore. Goitiak ezin izan dio airerik kendu, eta armanki pausatu du mutrikuarra, Giruna. Eta ja honek hasierako tantutan ja besterik bat ikusten da, aurreko partidutik, ja igerritxako enkantxaua eta konfitxantza geixaz, eta bere joko hori erakusten gehitxu hau. Bien, Alex, bien. Bien, seguimos. Aire, David. Aire. ¡Sale! Errebote luzea, mutrikuarra dentzat. Barrura. Aire. Venga, la pared. Si no. Aire. ¡Fuera! Gora! Bere burua lurrera botata erreboteatu behar izan du. Erikek eta goiko txapara joan zaio pilota. 4-3. Goitia eta Baske aurretik. Venga, desbaja. ¡Sale! Eta bien tartera. Jokin Arbe, Gabon. Gabon. Datorren asterako motorrak berotzen ikusi zaitugu partida hasi horretik. Bai, hona etorri gara partido horretik ez, pixkat frontoi, neurri sekartu eta soltura pixkatekin bai aurrengo hastien ondontza garen. Erkiaga eta Ibarluze izango dituzu datorren astean aurkari, indarrez topera dagoen bikotea da. Bai, eta konfiantzaz be bai ez, baina bueno, guk galtzeko gitxi dugu, eta naiz eta talde horrien egon, egingo dugu. Eta gaurko partida launa doaz momentuz, tanto gogorrak ikusten ari gara, gogorrak baino esango nuke landuak. Bai, oso tanto landuek ez, nik uste dut gakoetariko bat pelotan egongo dela, eta nervioso ez jartzen ez, gozatu eixela eta guk gozatuko dugu. Gaztetasuna dugu, atzean bi atzelari lanerako prest daudenak beti. Bai, Alexekia beran lehenengo interserioza dau, eta Baskek eta Minbilek ez. Baina, nik uste dut nervizuek tradizionatzen espada partidu nengo dauela. Eskerrik asko, Jokin, zoaz partidaz gozatzera. Eskerrik asko. Venga, aire. Jokin Arbe. Proam txapelketa irabazirik. Mantzisidorrekin jokatuko du. Aurtengo neguko lehiaketan. Aire! Bai da, merezimendu oso partidu hori joatuan Jokine berak, eta partidu gatsa irabazi ben, eta igule probameti datozelako, jenti pentsauko dau, igule ez dizela horrenko favorituek eta, baina bai bisek diz, ondo jokatzen da benak, eta edo zein irabazteko gaitasun edukena. Eta aurrez, entxiatzen ikusi ditugu Ibon, eta horretzekoen entrenamendu zantzurik, Ematen ari ziren. Ez, horre,
gainera, hemen berton frontoien jokatzezu aurkarixen kontra, eta ez, alkarreaz entzaixete oso, baina motivazioa entzaixuana baino geixi izaten da, ja partidureko preparazio toperako preparazio hori. Eta lehentxeako aipatu du Ibon Aldazabalek eta ikusten da bai. Mendizabal, beste bat dela. Beste itxura bat ematen ari da gaur. Askoz ere libreago jokatzen, gehiago sartzen, errematean ere gehiago asmatzen. Tu! Aire! Eta aurretik dira. Sino! Bien! Gol! Pilotaz, ailea sartu du Errausez, Kumpalaster. Eta emateko modukoa iruditu zaio, txartzat eman beharrekoa iruditu zaio. Baskeri, txaskian botea egin diolakoan Minbieli. Epaileek ez dute deus adierazi, baina horri esker, gero erremate ederrau ikusi ahal izan dugu. Zabalean harrapatuta zeukan Goitiak eta bikain moztua. Bai ez, bere eskolan nervixo danaz, ziztu bizixen, Zabalin atrapo dugu erik eta... Eta arrazoi, Bai. Arrazoi osoa. Urten egin daue. Leku bat nahiko zaila izen hori epaileak ikusteko seguru asko pilotariaren beraren gorputzak ez zion utziko ikusten, baina errepikapenean oso argi ikusi du. Gero tantu eurekin dabe, orduan Baskei ezotzen lako mina hondik emongo, hori ez pitau izen dira. No te preocupes, está bien. Hirugarren pasa. Bai, estabil zakiaz gustora alez, erik bezartuako para bider. Eta zaki eskozu azertetan, bat, aurrela isaizkotazu kentzen. Ongo kasu emodun, tantu aldotu egin horre aurretik asko erreza, eta bi, bost pasa eukitxe, hirugarren hain dau, hori oso arreskutu da, aurrera begide partidu luzetzen da nin, baina pasak faltak izango dizulako. Bai, Bizkarzorro astuna izan daiteke hori, Goitiarentzat. Alex, nare ellos! Oraindik lehen jokoaren bigarren erenean sartu berri direlarik. Dagoeneko 3 pasa atera ditu. Eta gainera Mendizabal ongi sartzen ari zaio. Pila doa Goitia, arara, bainarro! Ala eta guzti zanto izan da, batere denborarik eman gabe. Etorri ala jaurtidu, arro utzitakoa izan da, baina ez da heldu. Berriz ikusiko dugu. Bako totorie. Begira, aurreraino bila joan. Alex, bien, hay que seguir. Eta zuzenean jaurtia. Erremonteko jokaldixe. Bai. Alaxe ematen zuen, bai. Venga! Urrundi joan behar izan du Erikek eta ez da heldu. Juntos! Ongi kendua. Habla! Juntos, búscale, si no! ¡Sal! Bila doa Goitia. Eta Totore bukatu du. Sartu primeran. Eta bukatu ere, ezin hobeki. Bueno, bi tanto ederrauek oso ongi etorriko zitzaizkion Bizkaitarrari. Oso ondo topo da, pelota sai sartu dago horre, bote pronto, jakinde hori sartzen badau leko nien daukela aukerakue bukatzeko tantu eta gero barruen ikusi da utzuni edala eta oso ondo amaitzuteko jokaldixe. ¡Aire! ¡Contigo! ¡Aire! ¡Mucho! Muy bien. ¡Tú! ¡Aire, Vázquez! ¡Libre! Atzelarien arteko leia. ¡Aire!
Eso. Sai. No. Ukitu egin duela adierazi du epaileak. No. Tibok ere eskatu du, eta Minbielek berak ez diotsa epaileari, ez duela pilotarik ukitu. No. Baina epaileari bai ez iruditu zaio, bueno, zalantzen txokoragoaz. Aurtengo txapelketan lehen biziko aldiz. Zuzenien ez da erretza izen ikusi. Eta errepikapenean ere behar bada ez da izango. Bai ez esango nuke hori ikusi eta, ala? Agian ez, Ez, nik uste dut. Errepikapen hau ikusi eta ez esango nuke. Horreztaga ondo ikusten, baina bestien. Ez esango nuke nik. Ikustot, ez. Gero hor pasaten dana da, puntiaz eskerpareta ikutzen da nien zaparra diataten dago da, paile bera, peorri zaparra di, pitetako emoten dago, baina ez dakit, azkenin ze... Saski muturraz ezker horma ukitutakoan ere, hotza ateratzen duela, eta hori izan daitekeela engainagarri epaileentzat. Hori bai. Venga, bien, hay que seguir, Sí. Beno, tanto errepikarazi egin dute, beraz, arrazoi eman diote. Minbieli. Eta lan hona paiek, ez? Errepikapenien besta erretzen naizen ikusteko, baina ondo usteot iritzi honaz. Azken tantorretan 8 pilotaka da jo dituzte. Orotara 115 iritsi dira, baina esan bezala azken tantori balio gabetu egin dira. Contigo. Voy. Búscale. Sino. Tranquilo. Libre. Ahí lleva. Mucho. Bien. Tú. Voy. Venga. Libre tienes libre. Tú. Voy. Atrás. Arrapatuta dauka. Eta orain Minbielek berriz ere saskien pumpa egin diola. Bueno, orain arteko bi partidetan zalantzen txokora joan gabeak ziren, eta orain berriz bi tantotan segidan. Bueno, ea, epailei zerbaitek ies egin dien. Hemen txeuzue epailea, begirik kendu gabe. Hemen baskeren horrez. Baina ez dakitena da ze jokalditzen eskatu da bene Davidek. Nik uste azkenengo eskumain hemen izango zela. Zeit iruditu. Botetxoa egin dio, baina pilota osorik irtetera heldu gabe nire ustez. Ez, neutzako ez da osoik bai esko zaten, baina nik usteot ez da guztiz urten saskitxik. Eta pita guin dau. Tanto! Bote pita dau. Bai, saskixen. Jaikixen motzala. Epaileak bi aldietan ere eskatzaileari arrazoi eman dio. Bai. Nik uste lehenengokun ondo bidizela, ez da balaikutu, da bigarren honetan usteot motza jaikixe, baina ez da zestatik urtetako beste izen, eta nahitxe jaikixe emon ez bada zestian arotik baino geixa urtetan pelotie, hori ona da, eta ontzat emon bileuka. Neuri ere ala iruditu ze, baina tira, epaileak. Bai! Tantoa. Eriki eta Minbieli eman die, zazpina doaz honen bestez. Bai! Atrás! Venga, levanta! Bai! Tranquilo. ¡Ahí! Erki. ¡Tú!
entra. Ormabikoa, jagi handia egin du, baina ongi Goitia. Minbielek eutsi. Hablando, sale. Alex Goitia. Libre. Errebote ona. Erreboteko zulotik. Eutsi Minbielek. Lapurtarraren errebeskada bizia, arrotu gabea ordea. Erikek sartu eta atzera, eskumaz orain. Ormabikoa, ez da askorik zabaleratu. Txapagainekoa, ongi Goitia. Entra. Eraman Erikek. Alex. Txokora Dottore. Oso ondo. Zeinen ongi. Gustatzen ari zait? Bai. Sakearekin ditu arazoa. Bai. Ez, hasiera pixkate hori kiauten zinoie, sakin momentu zortxo kiau bere faiotxue, baina bestelan oso partidu edarra bilitzen alez, tanto edarrak amaitzen, eta oso erakustaldi edarra moten. Zete, politxe ikusten gabe. Bai. Eta hemen izan du aukera Erikek, egin diona baino gehiago egiteko pilota zuen. Pixkate sobetxua eta asko arrezgau barik botata funda, eta asko burutzatu dugu gainera, eta ez dago kortada ona bota. Eta abiadurarik ematen etzaiolarik, beti defentsako lanak errazagoak izaten dira. Baina azkenean, zeinen ongi joan den pila Goitia, eta zeinen ongi utzi duen txokoan 8 eta 7 aurretik dira, Alex eta Tibo. Korridorean hor ziren biak elkarrekin, solas haundirik gabe alere. Kantxan geratu da Biarnoarra. Ibonek behar bada ezagutuko du gure hurrengo protagonista, naia baitu Aimar, Gabon. Gabon. Iaz zerorri aritu zinien kantxan Goitiaren laguntzaile gixan, aurten kanpotik tokatu zaizu partida ikustea. Bai, kanpotik gabiz gozatzen da, gustora, ez? Frontoiolan ikusitxe oso pozik. Iaz Alexek erakutsi zuen elektrikoa dela, bizia dela, eta gaur ere hori da erakusten. Bai, Alex, pelotari oso peligrosu, edo zeinen kontra aldau irabaziz, velozia asko mototze, hainka hona daukez, eta egune daukenin, edo ze sorpresa molik, Gaztea da, baina arriskatzea ere gustatzen zaio. Bai, beran joku hori da, ez? Arriska huitzen daue, arriska huidanin, gaur hasieran bizka sakiaz da, hasi da nervioso eta emote ban bizka, baina zentau da kantxan, da baina oso ondo jolasten dabil. Erikek eta Minbielek behar bada esperientzia gehiago dute. Bai, Erik gaitxik dano daki guzta, zelao pelota ditzen da, baina igerteako apur bat igual inaktibidadi, ez da, ikusten da bizkate kantxa falti daukela, nipe ez dut aurreko partidu baino botu da bila, eta ia zelan partidua. Aimar, non egon liteke partida honetako gakoa? Bueno, nipe ez dut Erikek responsabilidad apur hartu duko dela, ez? Atzien baskeke pelotik eitxua joten dau, beti dabile, dinbile hori atzetik jolazten, eta Erikek responsabilidad apur hartu duko partiduen. Eskerrik asko, Aimar. Vale, eskerrik asko zuen. Golpe biziagokoa da, baske, bai, Minbiel baino. Eta horrek lanak erraztu egiten dizkio noski. Aurrelariari. Aldiz sartzaile handia da Minbiel. Da erreztetza, batez be, Gernik emoko fronto baten, fronte handixe eta domieten da bene atzela dixek, beran aurrela dixai aukera asko emoteko, aukeri moten dau, tanto amaitzeko. Biladoa Erik, ongi sartu du, txokoan arro utzia ordea, Goitiak saietxetik ezin pasa. Izan du aukera. Eta Erikek berak ere bai, noski. Barrura Goitiak, Erik, garrapatuta dauka, saietxetik atzera. Jaso Baskek, Erik beste aukera bat. Berriz ere atzera oraingoan bai. Oraingoan bikain. Zortzina berdin, ados jaun Andreo Gados. Eta, hau, joko gogorra doa.
Zortzina doazelarik, 165 pilotaka da, badara matzate, asko dira. Eta aurrelariak datutan pare-parean dira. Bosna egin eta bana galdu. Segi tantu lantzen alezu. Atzelariek, Baskek bat egin eta bi galdu, Minbielek eginik ez galdutako bat. Eta estadistika honak, gehien, bai, pilotakadarik gehien, Baskek, 51 gutxien, Goitiak 32. Erikek eta Minbielek, 40 bana. Goitia sartu da hemen, atzera. Erremate, bikaina izan da, baina jagi handia egin du eta lehenbizikoan heldu da Minbiel. Txaparen gainean, baina jagi handia egin du. Bota da benine, motean atzera izezi bala izelan belduta. Haiki handi zein da normala baino, eta heldu inda. Hiladoa, Mutriku barra, berriz ere saietxetik atzera. Ongi, Baske, errebote horretan. Aire tu! David Minbielek eskuinez atzera, eskuinez Baske ere. Voy! Venga, libre! Txiro! Erori eginda, erki. Bien tartera, bote handi eginez. Aire! Venga, tranquilo! Nahi dago, da, infinito minetan. Davitek. Ormabiko eskura etorri zaio. Baina horre barkatu egin du. Eta tantoa Goitiak bukatu du azkenean. Erikek oraingo zirrizta honekin ere ezin izan du tantorik bukatu. Eta Goitiak sartu, atzeratu eta 9. tantoa beraientzat. Bai, junda gurutzatza, ikusi dago, ja barrune oso aurrin dagoela eta preso eta hainketa botata junda gurutzatza erik. Ez dago hori barik luzetxua bota biban bera ales esartzeko aukeri moteko, angulo gitxi hauaz, baina hainketa botatza da pelota ertzazte izen, baina hartin dago alesek eta gero tanto. Ormabiko kaskarra jo du. Goitiak. Baina ez du oparia estimatu Mutrikuarrak. Intentsitate askoko partidu da ikusten, Bai. Orentxe ordu erdi, 191 pilotaka da. Piladoa. Llega. Susartzerik izan, Baskek zortzitik astindu. Ongi, Davi. Eta? Eskatu indoa. Eta deja da, eta tanto. Hemen eskatu egin du. Bai. Baina, gero, esan du, lehen da bizi, bukatzen saiatuko nahi. Eta harrapatzen baldin badu edo txapapera joaten mazait, orduan eskatuko diat. Bai, hori nahu, igerri zen egon da. Ea, hemen ikusterik daukagun. Bai, hori askatzen egon da. Eta bota dago. Horren aurrekoa izan da, Minbielen azken pilotaka da. Bai, atzeko paretiek. Aire! Atzera, Minbielek. Baske. Aitra! Pues no! Venga. Entra, David. Busca destino. Ondo Goitia. Eman dio. Entra. Pilla. Ondo. Baske. Ormabikoa bien tartera. Baina abiadura hundian zijoan eta ezin saskian errenditu Erikek. 11-8 eta partida nola doan ikusita. Abantaila haundi xamarra da.
bueno, 15-tera ja partida hain aurreratua delarik irutantoren aldea beti da noski oso kontuan hartzekoa, baina orain arte bina, iruna, launa, bosna, seina, zazpina eta zortzina joan eta gero, orain irutantoren aldea, lehenbiziko aldiz, eta erreakzionatu beharra dute Erikek eta Davidek. Mendizabalek atzera. Aire! Eskuma. Jaso, baina gora. 9-11. Bai, da Eriken berak erasoko joku asko itxen dau, atzera dabil botaten, ikusten da gutzuni dauela, baske aurreratu itxen dela, aurrien hartzen da benin, eta Gerniken aldozu hori oin nahi bota modun erasoko joku izen atzera botati suabe hori txitxakatopetan, horre amaitzeko aukeri badauke aurrien, baina berak holan guztete asko tantu egin da egin eta atzera botati eta era horretan jokatzia. Gaur Donibanek araziko garat trinketean Matio Ospitalek eta Iñaki Etxegoinek 40, Armendrailek eta Simun Lambertek 22. David! Aire, aire! Aire! Errebote Erikek. Voy! Hablando! ¡Voy! ¡Aire! Indiel. Errebesez indarka baina ezin pasa. ¡Más que habla! ¡Entro! Goitia. Azpitik indarrean, ongi Indiel. Etzen erraza. Eso, xa. Venga! Entra! Juan Baske. Venga, entra! ¡Estás! Bien! Jaso Erikek. Venga, libre! Indartsu Goitia. Tu! Oso behartuta baina sartu du. Ongi Erik ere. ¡Habla! ¡Sale! Ez dute elkar behar bezala ulertu. Jaso Erik. Atzera. Eta barruan izan da. Pilotaka da traketxal ere. Eskuinez. Ara! Zer egin behar zuen pentsatzen ari zela. Ogitartekoa jauzi egin zaio. Tanto gogorraren ondoren berriz ere, eta gaur Ibon auspoa arnasa luzeagoa izatea, iraupen fisikoa, erabakigarria izan daiteke. Dagoeneko 221 pilotaka da daramatzate, eta oraindik tanto batzuk falta lehen jokoa amaitzeko. Hori da, partidu oso gogorra doie, tanto luzik eta intentsitate askokuk, eta hori fizikuek batez gor bigarren setaren amaiera dut zer ikusi askokiko dau. Hasiera baten basketa Goitia fizikoki oso hobeto esango nuke dizela, gazteo edi eta energiz askoko edi. Baina, bueno, ikusiko goia zeinek hobeto euspen da ben. Ongi eskatua. Kontroli gabe. Eta kanpora. 10-12 dena zabalik lehenbiziko joko honetan. Gogoratu, Goitiarentzat eta Baskerentzat estreinako partida dela gaurko hau. Erikek eta Minbielek berriz lehen jardunaldian jokatu zuten Goikoetxearen eta Lekerikaren aurka eta bi joko eta huts galdu. Eta gaurko hau nahita ez irabazi beharrekoa da, eta bi eta huts irabaziko balute, hainbat hobe noski. Venga, habla, Bai, dauntxa, momentu ez, Erikek Lehen Aimarrek esan da modun, erresponsabilidade hartu, eta untxe, berak enbideu hori, Baske asko domieten dabil Minbil, naiz eta ondo usten dago Minbil, baina berak hartu bidau agintie. Venga, tranquilo.
Hablando. Lo que quieras. David, ven. Indarra hundian, ongi, David. Atzera Mendizabalek. Eraman Goitiak, David. Zortzitik errebesez. ¡Aire! Tranquilo. ¡Aire! ¡Aire! Erik. ¡Sale si no! Darka nola entzuten den. Dana. Voy! Ana. Ara. Jaso! Pilota zaila askoa. Erik. Atzera eskumaz luze. Katigatu egin zaio. Eta barkamena eskatu dio hemen Eriki. Kontroli gabe zukoan pilota hori eta beti dira arriskusuak. Kontroli gabe doazen horiek. Hemen pilota zaila eraman du. Azkenean hemen Erikek atzera. Eta hor katigatu egin zaio. Eta hori da ez, Barrio, ikusi zinan Eriken taktik naiz eta horren hartu beti atzeko hori txitsak hueltie topau eta errebote motxa topau eta hori guzteteago asko. Era horretan tanto asko egin daben pelota izen da eta hemen frontoa aproposa da horretako leko asko da atzien eta atzela dixe aurreratu inbi daue kantxiek urritzeko ordune asko topeten dago atzeko zulo hori geratzen dana. Jon Ibar Luzea, Gabon. Bai, Gabon. Gerturatu zaizkie markagaiura, 11 eta 12. Bai, bentaja txuki gabe, baina pareko azken intzetan amaiera da. Non uste duzu erabakiko dela partida? Ba, lehengoz eta irabazten da benak asko ingo dauz, bigarrez eta partidu gorra doi, ordune hor ikusiko ia zein dauen hobeto fizikamente da ia zeinek eustetzen. Aurreko astetik izan alduzu giharretako minik Jon, partida gogorra joan zuen eta... Bai, martitzen ineukina bizkatea agujeta batzu, baina bueno, ja emotze buelta eta prest urrengo azterako. Datorren astean berriro ere kantxan izango zarete. Hori da, ja gogo askokin, berriro partidu jokatzeko eta haber zehan duen. Laduix eta Gorkaren aurka gainera. Bai, zuzimo partidu erretza, da, bueno, aurrekun ondo joakun, ia ingo gauzak ondoen, da irabazia dugun. Eskerrik asko, Jon. Bai, zeuri. Venga, Tibo. Jon Ibar Luzea. Venga, adiós, venga. Eta Baske da pilotagadarik gehien jotakoa, alde dezentearekin gainera, lauro gehi pilotaka da. Sake luzegia orain Erike. Bai, hori dominetan dabil, asko gaina, eta ordune bera dabil pelotakaso gehien botaten, eta beste bikotiek errepartidua dauke. David atzien hartzen, gero errebotera asko. Venga, Tibo, venga, Ikusitzen da pelotakadekan baske dala aginti eruten dauena partiduen. Eriken lehenbiziko pasa hori izan da. Dos! Bi esan dio, baina... David! ¡Hey! ¡Entro! Barrura, heldu egin da Goitia, hankarinak ditu oso. Aire, Baske! Aire! Mendizabal. Aire! Entra! Arriba! Ongi. Aire! Venga! Horretara joan da, aurrean pumpa eginarazi eta pasatzera, eta bai lortu ere erreboteari bizkarra emanik. Besoa eta saskia luzatu ditu bidartarrak, baina pilota hori eramaterik ez du izan abede. Xavier, eta zuzenketa bat egin beharrean nago, oraintxe bertan Jon Ibar Luze elkarrizketatu baitut, eta Laduix eta Gorkaren aurka ez, probameko garaien aurka. Hori da, bai. Jokin Arbe eta Mantziren aurka jokatuko dute datorren astean. Egutegian alaxe hori ikusi du neuk ere, baina pentsatu dut, hanek izango dira arrazoi. Bai. Bueno, bera pestotza zuzen du, bera ondino gaurreko azteko Baina jakin du. Vale, ez da atrebidu.
Laduix eta Gorka ziren hasiera batean jokatzekoak programeko garaien aurka, baina aldaketa bat egon da. Ni neun nastu naiz eta Jon ez da ausartu ni zuzentzera. Erra izango da. Datorren asteburuko hori ere. Datorren asteleeneko hori ere, barka. Ales, partidu darra, da bilitzen. Gustatzen ari zait, hasieran oso urduri zegoela ikusi dugu. Lehenbiziko bizpairu tantoak traketsak izan dira. Baina gero jokoan sartu da. Oso bizi eta egoki jokatzen ari da gainera. Zazpi egindako baditu, jada. Bai, eta bi galduek hori oso datu hona dio horre. Es nuestra? Beraien pilotarekin, badoa. ¡Ahí! ¡Vamos! Venga, Basque. Venga, se puede, Luze, baina barruan. ¡Aire! ¡Mucho! ¡Aire, David, aire! ¡Mucho! Oso, Goitia. Eta Minbiarekin 14 eta 12. Bai, ez da, mota horretako gultzazko itxeku, David. Baina momentu oso klabien zen da. Eso, ahí. Y de derecha también. Arriba y izquierda. Venga, chivo, hablando, Hortxe duzue, uztaia jo eta kanporako bide hartu dut pilota. Antillo. Oso ongi kendua. ¡Hala! ¡Aire! ¡Aire! ¡Tú! ¡Voy! Eso. Entra. Tranquilo. Sale. Mucho. Ongi sartu eta astindu. Minbiel. ¡Aire! Amaika terditik indartsu Baske. Eso, Eutsi. Busca. Tiernoarrak. Entra. Venga, levanta. Eraman hori ere. Zunpagoran Goitia. Zabalera nahi zuen eskura eman dio Eriki. Eta gero laburreki geratu zaio Baske. Horranka sartu du Goitiak. Jokoaren ekimena beraiena izaten ari zen, tanto amendean hartuta zeukaten, baina abantaila pilotaka da bakarrean galdu du. Eta bera eta laguna salduta geratu dira. Bai, horrenik bestot, erdi sorpresan atrapeta jundala Ales Zabalek botata azkeneko momentuen, eta Erik bertan egon da. Eta gero oso ondo lehen izan dugu mugun, oso ondo domineten da bene jokaldi hori, atzeko txitxakato pausoa, suabe. Zuni edauen lekure bota, eta oso ondo botatako pelotak azu. Eriken sakea, ona. ¡Tiro! ¡Aire! ¡Ey! ¡Tú! Sale si no, ¡Eh! ¡Petro! Errebotea Erikentzat. Ordu Goitiak, moztu. Ongi, Minbiel. ¡Libre! Baske. ¡Voy! ¡Aire! Eman dio. Errebote luzea. ¡Aire! ¡Corta! Erki. Mozteko agindu dio Goitiak, luze xamar moztua izan da. Eta jarri. Eraman Baske galere. Erik bukatu beharrekoa. Moztu. Bikain Goitia. Eta tantoa beraientzat. Goitiak eta Baskek lortu dute. Lehen biziko jokoa. 300 pilotaka da.
zenbaki biribila eta joko bakarrerako pilotaka da asko dira. Asko. Joko set oso edarra eta konpetidu eta gozagarri ikusi dugu. Armailak beterik eta partida ere bete-betekoa. Ales Goitia daukagu aldamenean, Xavier. Ales, gozatzen ikusi zaitugu kantxan eta zurekin batera gozatzen aritu gara kanpotik ere. Bai, gozatzen bai, baina sufritzen behazko. Hasiera honazte du emon, Ato, sake pasi da ero falti eta gero pixka nervioso, apurka juna soltetan. Baske Kriston partio jokatzen dabil, amahiran bera, pixka kantzau indala pentsa dut. Baina, geuralde jauzia da, bigarren zeta. Bigarren zeterako fisikoa garrantzitsua izango da, zer modu zaude? Ni pentsa dut, fisikamente nire oso ondo zenditzena, pixka kantzaute baina ondo. Da, pentsa horrek gure onerako ondo aldalatorri. Baina burut zeuki bihot, anaurri nahitxu azpare bat erregalo, da tantu amaitzekoa zeta amaitxu nahi zen, baina tranquil hartu bida, da tantu landu bida. Zorte hon, Ales. Esker. Ales Goitia. Izketan ere elektrikoa. Bai, hoxe. Aita ere alaxe du, Iñaki Goitia ere, Aulestiarra, atzelari haundia izana. Korpuzkeraz eta desberdinak dira, aita zabalagoa, sendoagoa da, baina biak indartsuak eta elektrikoa. Hori da, ez, Iñaki gaur egunin mendixen oio gorretan ibiltzen da, eta hamen bueltan kilometro gehixin eitzen da bena, aldiaz horretan be, da elektriku dalago, da semio behigule, ez, izakeran, da berbaitzeko eri, eta oso antzekotasunan bizi dauke. Beno, estatistikek zer dioten ikusiko aldugu, lehenbiziko jokoa amaitu berritan. Goitiak oso datu honak, 10 tanto erabaki ditu, 180 aldeko, 120 besterik ez, galduak. Erikek, honek ere datu honak, 7 egin eta 2 galdu. Atzelarien datuetan ere ez da alde handirik. Baskek erdi eta erdi, 3 egin eta 3 galdu. Eta Minbielek egindako bakarra. Galdutakoak 2 tanto zerabaki da lehen da biziko joko hau, eta bigarrena bere alasiko da. Ea bada, zer ematen duen bigarren joko honek. Etenaldi luze xamarra egiten ari dira, eta lehen da biziko jokoan hartutako pasaratik errekuperatu nahirik ibiliko dira Laurak ere. Tienes que hablar, venga. Argi dago. Muy bien, muy bien. Fisikoki hobeki eustea, funtsezkoa izango da. Bai, hau bigarren zeta oso lehengo zeta oso kompetidu izen da, pelota kaso askoku, esfuerzo asko itzen ikusi dugu bai laue pelotarixek, eta oin bigarren zeta honetan, esfuerzo honek bere zer ikusi egiko dau, eta zeinek hobetu eusten da ben, fizikoki edo zeinek hobetuen aldanik hobetuen utzi, altxek edungo dugu ez, eta seguruena. Baskek, zelariak, Goitiak baino, pilotak da dezentez gehiago, 35 gehiago da, matza alde handia da. Eta beste bikotean berriz, aurrelariak gehiago. Bai, hori da domietan daulako, pelota asko da erikeri rebotien juten, eta ordune hoxea itxik erik da pelota kaso geixan joten Davide baino. Baske ikusi dugu nervixo ondixaz, inderraskoko pelota kaso asko moten, eta oso... Aire, boizino! Eskumaz sartu, eta ezker Orban Atzongi, ederki erik ere. Aire, sale zino! Luze, goian izan da. Goian izan da. Garbi adierazi du epaileak. Palugo, deja palugo. Ez. Erreklamatuko aldugu, esan dio Baskek Goitiari eta...
Segi lanean. Segi pelotan. Geroko la. Beira. Venga, Tibo, venga, Bai, ikutu dugu. Bai. Mira. Horre, Muy bien. aldatu izan. Venga, muy bien. Garbi ikusten da, Muy bien, pilotak gorantz egiten du apurtxo bat. Bai. Ven, David. ¡Vai! Entra. ¡Aire! Baske. ¡Aire! ¡Tú! ¡Voy! ¡Solo! Ormabikoa, ez da zabaleratu. Berak nahi beste ez da zabaleratu, baina abiadura handiarekin egindakoa. Bai. Eta espero ez ban momentuen Erikek, jokoz kanpo hartu dugu eta velozia askoaz botata oso tanto politxe Alesek, neritxukua. Venga, Tibo, Zen erraza hori sartzean. Seguimos atentos, Bederatzi egindako Goitiak. ¡Aire! ¡Voy! ¡Aire! Jokoan, ez du asmatu. Goitiak atzera, luzetxo. Biladoa. Eta ez du barkatu. Venga! Bila ongi joan da, ederki sartu du. Eta aurkaria norantz abiatu den ikusi eta gero. Ormabikoa, arrisku handirik hartu gabe. Egoki egina, 10 egindako lan ederra egiten ari da benetan. Bai, eta asko ez. Erik aurreko kuadro horretan estabile ondo amaitzen. Eiotxu tanto batzuk, baina geixenak helen esan dugun horra atzera txitxakera botaten eta mota horretako tanto egizen di. Baina baina aurrien oin oso aukerako hori ukide amaitzeko eta ezin zen amaitxu estabile, konfixantziaz amaitxu bidan lekun. Eta Ales ostera oso ondo horretan. Ondoz! Saki hobeto ataten hasi da, hasieratik gero ja oin ez dago pasa asko egin eta Erik beste asko sartu eta ariz da Ales, Dabil, partido, borobilo. Dime! ¡Sale, si no! Entra, David. Voy. Atrás. Libre. Aire. ¡Ay, si no! Indartsu eskuinez, jaso Miguelek. Voy. Baske. David. Berriz ere aurkariari bizkarra erakusten. Aire. Tranquilo. Baske, gaur egun nine Entra. errebez indartzun eta iku daukena izango da eta argi erakusten da gaurko honetan. A medio. Ahí voy si quieres. Tibo Baske. ¡Sale! Ongi lapurtarra. Zabalera. Ez du engainatu, heldu eginda moztu. Sartu, baina erori egin zaio Eriki. Bien. Zabaletik eta bizi moztutako pilota izan da. Horiek itzulka joaten dira eta horrexegatik alde egin dio. Hemen ikusiko dugu. El tanto sigue, otra vez. Un tanto más, venga. Hiru eta bat, aurretik. Bai, ez da, txarto bota, dotore bota dau, da normalin sorpresan atrapetako modu, baina Ales segiduen igerritza eta desistu bizitzen junda eta gero ezin izan dago geratu. Contigo. Habla. Sale si quieres. Muy bien. David, libre. ¡Dale! Eraman Erikek. Contigo. Barruan. Voy. Baskek eskatu eta atzeratu. Erreboteko zulotik. ¡Aire! Lanean gehiagitan gauza onerako. Bai. Normalin horretzen da biena. Eta azkenean hemen orain honetan
nagusitu behar diez ba, pentsatu du, matera joan da, baina gora joan zaio, 9-1. Asko pasaren da hori, atzeko zuen zauezen nine momentu oro, eta pixkat aurrera txua atrapetezu momentu pelota bat, ja zeu nahi zetezu dominetan ipini eta askotan pasaten da holanek. Gora jutzi hoxea itxik, hori esan duzu modun, hautxe dauk eta aukerakue eta emonen mitzatanaz. Gora, gazu honetan. Ane. Tomasko Jogana, Gabon. Bai, Gabon. Zer moduz ari da Biloba? Pozik, Biloba, Davide oso ondo. Ditzako, oina arte, lehenengo zeta jokatu dau, fenomeno. Sake falta bat indau, beste eskure gotu ba instantin, tanto poletxek eitxu, kostauek hiru bat, eta oso ondo, Ditzako, hobeto ezin hasteko. Tomas, ze aholku eman diozu hasi aurretik? Lehenengo eta bat peloti sartu. Gero, kontuz eskerparetin aragora larri gautzau barik, eta ondo daukenin bota. Baina, bueno, horrek, lehenengo bat sartu. Teoria erraza da ezta? Erraza esati bai, baina fundamental. Bai. Tomas, zuere Ameriketan ibilitakoa zara, makina bat urte, eta oraindik ere testaz gozatzen jarraitzen duzu. Bueno, lobak daukaz, lobak betxu, oinbe begiruna, zimiamin zelan okatzen daben beste lobak, beste bisek onena naixak, eta beti nau pelotian gainin. Eta gero gauza kurioso bat, oin dala 59 urte, 59 urte jokatu naban amentsen, Gerniken, 63 zabaldu zano frontoian, da 64 jokatu naban, eta pentsau, 59 urte patzaute neure lobi jokatzen da, politxe. Ezin gehiago eskatu. Ez. Ba, segi gozatzen, Tomas. Zer? Segi gozatzen. Bai, aldotzen da, bai. Bueno, ba. Eskerrik asko. Bai, eskerrik. Ni posinabil, jente, gero prontoi edaz beteta, eta horrek postasuna ondixe moten dugu. Bai. Nola ez, mila esker, Tomas. Bai, zeuri, bai. Tomas Goiogana, urte askoan estalari bikaina izana. Azpeitiko izarraiz pilotalekuan ikusi nuenik mutikoan nintzen. Bai? Aitarekin joan da. 35 eta 34 irabazizut. Juntos! Eta gero, bueno, estalari izan denak beti bizi izaten du, baina gero alaba bi dauzka. Estalari handi izaniko egin ezkonduta. Hiru alaba eta hirurez estalari. Hiruaren ere bai. Bata Iñaki Goitiarekin, bestea Felix Eskiarekin. Eta bestia Mandiola. Bestea Mandiolarekin. Tranquilo! Ibo, venga, cabeza fría, venga, va. Eta Felixen alaba baten mutile estalarixe da, gero Goitian Anaixa Bixek, Alezen Anaixa Bixek, Julen eta Iñaki, bebaiz estalarixek, eta horre beste Mandiolan seme Bixepe bai, estalarixek. Nola, ez? Hauek egu berrietan zeri buruz itzegin behar dute. Hori klaru da, ez? Honek diskusinio derrak urtengo da euren artien, baina zestie beti gaixe. 2-4. Gero ofizioz, bestalde, Sastrea. Sastrea, hori da. Goiogana. Pelota egilea bai, apurra, eta bai. ¡Ey! ¡Pedro! Barrura. Bien! Ezker Orman sartu zaio eta irten egin zaio pilota hori. Baskeri, Benova, 4-1 ondoren garrantzitsua zen, Erikentzat eta Davidentzat. Pare bat, bizpairu tanto egin eta gerturatzea behintzat, lortzen ari dira. Bai, lehenko zeta galdute, bigarren horretan aldeko bazien Goitia eta Baske, gero oso maldan gora ipiniko agun partide, baina, bueno, ondinok bueltatxo honeaz bizirik. ¡Sale! ¡Oh! ¡Aire! ¡Mucho! Goitia. ¡Entra! ¡Sale! ¡Amelio! ¿No te pasa? Habla. ¡Aire! Hormabikoa, baina erdira. Moztu. Bikain.
martxa. Oso pilota zaila sartu du. Atzera Minbielek. Errebotea Goitia. Aire! No. Airez ezin, Pumpagoran ongi David. Eta Goitiak hemen Pumpalaster sartzeko goi xamarrean zuen. Sartu izan balu aukera ederra. Minbiel ere oso aurrean zegoen eta hor txularen bila joateko aukera aparta izan du, baina ies egin dio pilotak. Bai, da seguruena, hoxe haitxik ez, sartu da ikusi daue David aurreratute dauela eta atzeko atie zabali dauela. Ze bestelan baske hartzeko modu nagoen da, ez da gone txarto kokatute, baina arrezgeti ebentza du da eta gero nolako hankak, hor bai. Erikek, eta orain zake hueltan primerako errematea. Eta Eriki berak eman dio aukera, Ormabiko kaskarra jota, eta gero Erikek moztutako pilota ezker orman sartzera zijoan, baina aurreratu eta Erikek moztutakoak baditu makina bat, bat bera ez du tanto egiterik lortu. Oso pelota asko, moztuteko oso pelota asko sartu txue, da zaiek Alesek eta esan duzu modun da, askotan aurreratu itxen da, lortu itxen daue azker pare eta orduko pelotara heltzi, hainka bizkor horrekin, eta Dabil, eske esan dut. Atxitxa Tomas posi gongo da, ze partidu oso ona itxen da Bilales. Aire! Aire, libre! Baske, amabitarditik errebesez. Minbiel. Aire, libre! Entra. Aire! Arrotu. Goiko Arlauza. Bilatuz. Hau asko arrotu gabea, baina ezker orman ongierik. Aire! Tranquilo! Ondo neurtzen da bil, ez da, gora goiko toldora pelota bati bota, gora eskerra bakarri bat uste bota da bela, eta baske beda bil, pelote guen haintzen guztiz. Aire, tío, voy! Mucho! Aire! Erik! Atzera berriz ere. Rebotea jaso. Sale! Ongi, Tibo. Baina tanto gogorra izaten ari da. Bai. Idarteko atzelariaren zat. Minbiel, orain agintzen. Sale! Eskura etorri zaio, Ormabikoa kaskarra. Ogitartekoa, Alesi jauzi zaio orain honetan. Hor, eskuan zuen tantoa, sartu izan balu, Ormabikoa bat ere arriskurik hartu gabe jotzeko moduan zateken. Baina erori egin zaio. Bosna! Bai, sartzeko modu izena. Naiz gero bebai Erikeke alboti bota Ormabiku eta holan alboti botatzen dain efektu, aldrebeseko efektu egoten dauda. Batez be, holan pixkat pasetez adinin eta eskumiaz barik errebesa sartu bizunik. Oso nahiko pelota gatxak izeten di gatzeko eta segiduen aldetza. 400 pilotaka da, Jaun Andreo. Eta oraindik bide luzea geratzen zaie. Ongi hemen Goitia. Eta orain sake bueltan bera ere ari da tanto batzuk egiten. Bai, utxizata juna Elena Erik izen da sake errestuen tantuk itxune pare bat iru eta azkenengo tatutan Alesek beste pare bat iru berak egiotxe. Sí, no, nuestro, ¿no? ¿O quieres la otra? Bosteun pilotakako partida ia oso piloteatu izaten da. Eta normalean 3 joko behar izaten dira, bosteunera heltzeko. Hemen oraindik bigarren jokoari hainbeste falta eta 400 gora. Juntos! Bai.
Partido pelote haue, gogorra, eta politxe, tanto politxe. Asko, nire neu. Gainera, laurek, ez da, bat esatezule bajotsua da biela, eta laure da bizoso partido hona itxan, eta intensue, eta publikoai asko guztetan dauen partidue. Balaster, bikain sartua. Buscale! David. Zino! Errebeskada bizia. Voy! Libre! ¡Aire! David! Eso! Terra Baskeren zula. Aparta. Esker paretai. Igo! Arrimaute, velozei handixaz. Muy buena, venga. Txula oso politxe. Txula perfektu izan hori. Dabizepe urteetako, pentsete bani urte ningo bala, da igule sartzeko peloti du bai lagain daue urtengo bala pentsetan, baina tia bek zelako pelotazu egota da. ¡Voy! ¡No puedo! Labur geratu zaio Goitiari. 6 eta 7. Alex, dime. Ahora, Bai, Alex da baske peloteo geixenetan agintzen da biz, batez baskek dominetan dauelako minbil, baina bestie topau dabe naiz eta askotan dominete egon, eurek aukera daukezinean uek utzuniek topau eta tantoek etxeko eta bizirida tanto batera eta ondiok zeta asko gatzen da horretik. Zeta hau nahi eta ez irabazi beharrekoa dute. Bai. Lehen da biziko partidan, iruna partida dira Ligaskan. Lehen bizikoa bi eta buskaldu zuten. Bat ere punturik gabe joan ziren etxera. Gaurkoa ere bi eta buskalduko balute, aurrera egiteko biderik gabe gerateko lirateke. Aukerari bari gateko zen. Voy, Amelio! Así que zozer badauke ontxe monbida bedana. ¿Qué te pasa? Contigo! ¡Aire! ¡Venga! Eskuinka da bizia, ez du pasal ere. ¡Aire! ¡Aire! Atzera Mendizabalek. Sino! Gero pelotie asko guztetan daukete, pelota naturala ikusten da, toki daukena, baina zozu ikusten jokala isek lekoz kanpo edo gauza harraruek itxen, danak kantxan ondo ikin itxe da. Erik. Lo que quieras, aire! Goiko Arlauzan, Xapa joko ez joko. Errebesez, ezin pasa. Ordauke. Luze xamar joa. Baina, geratzen da. Orain ere, espero baino laburrago geratu zaio pilota hori. Goitiari harrapatu dituzte. Ados jaun Andreo Gados. Venga, Vázquez. Yo. Venga. Lau eta bat aurretik joan dira. Launa, bost eta lau, bosna, zazpi eta bost, zazpina. Eriken sakea. Ezin izan dio kendu, eta batzuek barruan ikusi dute beste kanpoan. Ni neuribek kanpoen behitxan duazte, amendik. Bueno, errepikapena eskatu du, Eriken. Bai, kanpoen ikustu Bai, txapa. Bai. Hala izango zen, bai. Txapa. Gainean egin du botea, bai. Bueno, horretarako Esperak ere zalantzak ditu bikote, eta oraintxe doa berriro ere jokaldia ikustera, ea zer iruditzen zaien.
hor angulo handiarekin zijoan eta abiaduran. Nik kanpoan ikusten du. Bai, nik duei parik, nitzako gaina txapan bertan, txampan joan dau da, nitzako. Pega, si ha sonado. Vale, venga. Ha sonado la madera. Oso bien. Orain goitiari erakusten ari zaio. Je sais pas. Ouais, c'est lui qui décide, mais... Txapista? Hori da mutiko zintzoa izatea. Hori da mutiko zintzoa eta garbia izatea. Bai. Txapa, ez da? Jondaiela, Alex. Makina batek esango zuten hori baino zakurragoa behardik, baina ez. Mutiko Navarra garbia zintzoa da. Eta horre erakutsi du. Garbi asko erakutsi ere. Beno tantoa Erikentzat eta Minbielentzat, eta irutan jo dute Zalantzen txokora Mendizabalek eta Minbielek, eta iruretan arrazoia eman diete epaileek. Bai. Beno 8. tantoko atsedenarekin bat egin du Zalantza honek. Eta beste 7 tanto behar Erikek eta Minbielek norgehiagoka berdintzeko, 3. jokoa behartzeko. Mendizabalek aterako usakea. Momentuz ez dugu ikusi hori fizikoen bajonaz horik. Ikusiko dugula iruditzen zait. Bai, laure gondinok eusten dabiz, peloteo luzik, peloteo horrak, baina ia laurehun da 40 pelotakazo, laster baino harina ikusiko baten behintzet bajatzen. David! Ei, sai! Bau! Aire! Eta hau zer izan da, barruan. Bai. Hainketa joako Aleseri, sartzeko moduko izan, bote pronto izan, baina nahiko bertan eukideu, baina ezin zen sartu. Venga! Barruan izan da, bai. 9-7. Venga, basket, va, Edo, orain 4 tanto segidan egin dituzte. Bai! Aire! Partidun lehenko teikoz, ez? Tanto diko abantaia Erik eta Minbientzako. Bai! Aire! Pau Txagalanta. Bai. 8 eta 9. Frontize, ondo aprobetxeta junda, aldanik goixen ota, baina goiko txapa joako. Bien, Alex, bien. Alexen sakea izango da. Aleko abaldima da behintzat. Partidako 400 eta 59. 9. pilotaka da. Ez sakea noski. Pilota aldatu egin gaute horrein. Bai, igul, pixka fizikure jokatu nahi zengo dabe, pilota hotel hau edo. Igul apurtu din da, goiko txapie joda benin be, hori behizik. Bai, gainera ertzaio izango du. Bai. Txaparen beheko ertzaio izango du eta hori ere izan liteke. Sí. Egun da sorti izan dau, dauenik bizixena da hori, horren pelota bizixaz nahi da jokatu. Iaren pisua izaten da hori, Hablando, Alex, hablando, corremos mucho. Nukle horrena.
Ea bada zer gertatzen den. Ongi. Aire! Baske. Ez inordea, ezker orman sartu zaio. 10-8. Bien, Alex, bien. Bien tirado. A la pared. Ez da izen erretza sartu jako hor. Dale ellos. Venga. Dale ellos. Erik beraien pilotaz. ¡Ey! ¡Vamos! Voy. Abajo. Entra. Búscale. Si no. Ia pasatu du. ¡Ay! Sartu beharreko zuen Erikek. Zubira, baina ongi. Sale! Goitiak barrura, hor da Minbiel, ezin. Barrurago espero zuen. Bai, barrura hori ez da, azkein zabaldu jako, eta ez da eskumia zeldu. Ordu bete eta 18 minutu terdi partidak. Bikote armaietan ez dait ikusi duzue, baina Gari abeslariare hementxe daukagu. Ara. Partidaz gozatzen. Gari, Legazpiar kantari handia. Voy. Emilio. ¡Oh! ¡Tira! Erik, atzera. Entra. Anton. Jaso Erikek, Bila Goitia. Ez du asmatu, eskura eman dio. Derraz botata guna, baina ez da gualtza. Llega! Baske berriz ere agintzen. Eta Erikek ezin. Eso, Alex. Eso, seguimos. Joko honetan berean gaindituko dute 500 pilotakako muga. Eta bi jokotan hori gainditzea ez da bat ere erraza, ez da bat ere ohikoa. Venga, seguimos ahí, Eta Baskek 154 pelotakazo, Zenbat ahintzen dauen, zenbat pelota botaten dauen, eta ondino fizikoki hortxe, Txako nervizuen ikusi berakada ipez, dana zenboten dabil, pelotakazo danak, eta ondino gasolinie daukela erakusten. Ven conmigo. Eta Goitiak partida hasiera ikusita bazirudien arazo ondiak behar zituela sakearekin, baina txukun moldatzen ari da oso. Guztiz ajusta dau eta hobetu dau, eta azkenengo zeto oso honetan eta aurreko zeteko azkenengo zatixen be oso ondo ataten. Bosgarren tantureko da, irupasa inde egon daia eta antxe geratu da, ez da beste batik. Erik! Atzera, Txitxakaren bila. Venga, tío! Eta bai lortu ere, ezker horman. Bizkatoa pikatu eta... Ez zaio nahi bezala irten. Igori, baina aurretik dira, tanto batez aurretik. Erik eta David. Mendizabal eta Minbiel. Hortxe guzue. Horrezka paretin oda benin zabaldin da guztiz. Arrakalan baten edo jodau eta... Aire! Pitzaduraren bat, koskaren bat, zerbait harrapatu du. Aire! Si no! Unpa horan Goitia. Entra! Eutsi Minbiel. Aire! Hey! Si no! Barrura.
Goitia Ormabikoa ikuskarria. Oso ondo. Konfiantzaz, Bai. Eta ganora. Eta Interraz, kolokazioiaz, beren Tomasek esan da demu, amaitxu bihain amaitxu hori da, tantu lehenengo elaborau eta ekin tantuen, eta gero aukerako daukezunin, konfiantza danaz. Lehenengo sartu, eta gero bota bilurbarik. La de ellos. La de ellos. Vea. Amaikana. Eta aurkarien pilota, Bai. Aldatin dabe. Gulbarrixek apur bate eskapadi eta arraron bat indaben eza erikek eskungiaz da bota da benin txitxaketa eta ez dakit horre neixa da behigul pelota natural haue erabilix haue da eta normaline arraro gitxea ingotxu eta usteote horre etxi dauzela pelota hau batate. Atzera Erikek leku txarrera, baina zeinen moldatu den bidartarra. ¡Dale! ¡Emilio! Txartzat eman dute hori oso behartuta sartu du Minbielek, sartu egin du, baina ez legez. Bai, hau argi ikusi Eso, da champion. Eso. Tranquilo. Gainera, pilota zaleek ere garbi ikusteko moduan eta marmarra hundia izan da. Hemen txeguzue. Luzatu galanta eman dio, bai, garbia baino garbiagoa. Bai. Juntos. Búscale. Pumpagoran, Baske. Sino. Ordu, txokoan bien tartera. Ederki Minbiel. ¡Lo que quieras! Jaso Goitia, ongi. ¡Voy! ¡Dale! ¡Emilio! Orain eskatu. Erdira. ¡Zaro! Jaitsi Minbielek eta amabigarren tantoa beraientza. Amabina, intensitate eta emozio handiko partida ikusten ari gara. Eta hemen dugu Ispasterko Izarra. Aritzerkiaga, Gabon. Gabon. Amabina, emozioz betetetako partida ikusten ari gara. Oso partido politxo ez da, Alesan hemen baiul inkognitie, oso partido ona dabil eitzen, hausar dabil jokatzen, eta bai aperak ez lan amaitzen daben. Aritzerkiagaren ustez zer gertatuko da? Bueno, nik ez dut Alesek eta preso zela hauseta irabazen. Aritz, datorren astean berriro ere zuen txanda izango da. Bai, gaur begon gara entzagietan, justo gainera Jokin eta Mikelen kontra. Hobeto jokatu biko du gaur baino, ze gaur bastante txartu ibili gara, baina bueno, datorren astin beste partidu bat izango da. Eskerrik asko, Aritz. Eskerrik asko. Aritz Erkiaga. Lehengoan larri baina irabazi egin zuten. Bi eta bat. Johanen eta Lopezen aurka. Contigo. Astean urrengo partida. Bien, Alex, bien. ¡Entra! Labur geratu zaio. Eta goiko txapara. Muy bien. Venga. Amalau eta amabi. Bosteun eta zazpi pilotaga da. Saco dos. No, tranquilo. Venga. Zer esan dio, Ormabikora aterako aldut. Bai, sako dos, hori hausarta da, eta hori botaten badau, da txaitzen botatu. Zutik zaleak, 2.000 lagun zutik. Irraragarria. Juntos. Voy. Venga. Atzera, eutxi Minbielek. Aire, voy. Erki. Aire, aire. Voy.
Ormabikoa, eta sarea. Azte bukaera eman dio partida. Hasiera kaskarra eman dio. Lehendabiziko tantoa kaotikoa izan da. Lehendabizi luzegi eta gero laburregi. Baina gero asko zentratu da, niri partida oso betea ona jokatu duela iruditu zait, eta eman dio bukaera ere, distira handikoa. Bai. Beno, irabazi bakarrik ez, 2 eta 1 irabazi dute gainera. Goitiak eta Baskek, eta honek aurrera egiteko biderik gabe utzi du. Bikote bikain bat, Erikek eta Minbielek osatzen dutena. Beste partida bat jokatu beharra daukate oraindik, baina eta multzo honetako epaile lana ere egin dezakete. Noski, 3. partida horretan, baina beraiek aurrera egiteko biderik gabe geratu dira. Jokatu dituzten lehen 2 partidak 2 eta 1 galdurik. Eta hemen doaz. Gorantza. Ea entzuten dugu, zer dioten. Una cámara aquí, bajas y yo lo siguiente, ¿vale? Hostia. Sí. Buah. Ha venido a menos 1. ¿Sí? No tenía entradas. Le he dejado entrar. ¿Quién era vos? No sé quién era. ¡Uno con una pistola! No sé quién era. No sé. Enhorabuena. Más que cabeza fría, ¿eh? La hostia. Si jugamos así, tranquilos, al fondo. Sí, con cabeza. A tener tiempo. Si a veces perdemos. No hacemos un fallo y no hacen un tanto. Beno, hemen teorian buruari hotz eusteko arazoak behar dituzkeen Goitia da, baina izu atzelariari esaten ari zaio, burua hotz, Bai. Da hori berak esan dagoela azkenengo zakien, Ormabikoa eta tala. Hori da, atzelariari galdetu egin dio, Ormabikoa joako aldute sakean. Beno, hor dira irabazleak, pozik noski. Pozik nola Xavier. Alex, zorionak. Eskerrik asko. Tibo, zorionak. Muchas gracias, sí. Alex, azer nolako amaiera eman diozun partidari, 2 paretak eginda. Bai, pentsa boterik aire hartza jungo dala barrura, gazot, ontsa da momentu, enoi barrure botata gero berai berak rematetako eukeri mota, arriesgau da, ondo urten dauta, posiki. Tibo, ha sido un partido muy disputado, os ha costado, pero al final habéis obtenido la victoria. Sí, sabemos que el otro equipo no fallamos mucho y la verdad es que con Alex nos decimos que si no fallamos y seguimos así al fondo tranquilo, vamos a hacer algo y al final lo hacemos bien al final de cada set. Habéis formado un muy buen equipo. Sí, estamos bien, escuchamos muchos y la verdad es que Alex conoce muy bien la pelota, sé qué hacer en el tanto y la verdad ha jugado un partidazo. Era muy importante ganar, pero lo es más ganando 2-0. Sí, por el momento, a ver, cada partido. Lo más importante es ganar, no es importante los sets, pero solo ganar los partidos. Alex, hasiera elektriko eman diozu partidari amaiera ere bai, esan diguzu atsedenean lasaitzen joan zarela eta orain beti gora zentozela igogaioan burua hotz esaten zenion, ez da, Tibori? Bai, aurre laukarron hartu hainbeste biderrez, da, atzin egon daueku, da asiterrigor tantu amaitxu biderraz, hainbeste bider galdu tantu. Da hoxe, buruoz euki bida, da tantu landu, da aukera hona hori norun txarmata bida. Baina, partidu oso horra mairan eskumiaz bototena bolipe igozti iseixe, da, sufridu. Indarri gabe ere ikusi zaitugu atsedenetako batean, ezin urbotila ireki edo ezagit zertzen edariren bat? Bai, lati ezagaldezin ebilina eta oinazte zerin du bai. Dene eman duzuenaren seinale, Alex. 2. seta gogorragoa izan da lehenbizikoa, baino gerturatu dira burua hotz, garrantzitsua da hori aurrera begira ere. Bai, 2. seta oso ondo eluot, baina fizikoki gogorra izan da 2. seta, baina buruz lehengu geixak kosta batea, horre sake pasaz hasina, gero falta eta barriro pasa, 3 pasa, 3 dolau bat eta eukitxuaz, da kojonautu egon nahi, baina, bentzet Baskek asko lagunduztan lehengo zetin, kriston partidazo jokatu dau, da, beran laguntziaz, neupe gero juna remontetan, da, azkenin remontau. Publikoa ere zutik jarri duzu, 2000 lagun zutik. Bai, plazer da, olako publiko baten parine jokatzie, da, gaina olako partido, pentsu dut, espetakularra ikustiaz, pentsu posiko ongo izela. Tibo, habéis puesto a 2000 personas de pie.
Sí, la verdad es que aquí el público conoce la cesta y disfruta del juego a tope y la verdad es que lo ofrecemos un buen partido los cuatro y estoy muy contento por la cesta y por la pelota en general. Alex, azkena, Aitona epaile lanetan izan duzu Armaietatik begira, ura epaile zorrotzena? Bai, lehon da itxitxe begire be, famili dana etorri da, teni itxek eta iraitxe bitxik ezin izen dabela etorri, baina bueno, bintzete aurrengo etorri alba de animeta, anaixap egongo di beste bi partiutan Miamin dauzenak, da oso posik. Zorionak, bikote. Bai, eskerrik. A disfrutar. Sí, gracias. Zorionak. Sí, gracias. Horietxek izan ditugu gaurko txapeldunen hitzak behondeiela egindako partidagatik eta 2000 pertsona, 2000 lagun zuti jarri dituztelako Gernikan. Behondeiela bai, behondeiela. Eta Tibok esan du zestagatik pozik eta pozik egotekoa da benetan. Armailak lepo beterik izen gutxixeagoko pilotariak ziren teorian, baina gaur ere sarrerak agortu egin dira eta orain arteko partidari politena gaur ikusi dugu gainera, nola izaten diren gauzak. Eta begira zer nolako datuak izan dituen markinarrak. Berak erabakitako 21 tantoetatik, 71 aldeko, 29 ez kontrako. Postegin eta 6 galdu, horietatik 4 pipareta zeginak izan dira, beste 4 atzean, eta dejadaz egindako 3 ere bai, bat erremontean egindakoa bezalakoa, oso polita. Erikek gaur lehengoan baino hobeto ikusi dugu, baina garaipenik gabe geratu dira gaur ere. Atzean 5 egin ditu, egindakoen 42, errestoan 4, lehen jokoan gehienak, eta piparetaz egindakoak 2. Atzelariek, Baskek, 5 egin eta 5 galdu. Erdi eta erdi. Atzean egindako 2. Piparetaz bat. Eta dejadaz bat. Eta David Mindielek eginak 2. Galduak 5. Boztuta egindako bat. Atzean beste bat. Eta askoz ere kopetilunago eta tristeago egongo direla pentsatzen dut. Mutrikuarra eta biarnoarra. Bai, gertu izan dutelako garaipena, Xavier. David, ha sido un partido muy difícil. Habéis tenido la oportunidad de ganar el set, no ha sido posible. Sí, oui. Une partie très difficile physiquement et beaucoup d'intensité. Et bon, c'est dommage. On aurait voulu gagner. Mais bon, voilà, il nous reste une troisième partie. Et bon, on va pas sortir du tournoi sans gagner au moins une fois. Voilà. Esan digu oso partida gogorra izan dela, intentsitate handikoa, lan egin behar izan dutela, bigarren seta gehiago kostatu zaiela, hurbildu dira, ez da posible zan, eta orain hirugarren partida hori irabazi nahiko dutela, txapelketan bintzat partidaren bat irabazteko. Erik, esaten genuen gaur ez dela posible izan, baina hortxe gontzarete 12 ere bai bigarren setorretan. Bai, pena bat, ez? Lehengo seta izan da nire ustez klabia. Egon gara hortxe eta, bueno, azkenian eurok irabazi dugu, berezitxa, eta urrengo den, ez? Txapelketan aukerarik ez, baina gaur Erik Aldeonari begiratu behar diogu lehen partidan, baina askoz ere hobeto ikusi zaitugu. Bai, hau rodajia da, ez? Azkenian prontoian egotia da, eta prontoian egoten mazeo, engantxa mitxezea, ez? Hirugarren partida hori irabazi beharko da Davidek esan digun bezala, ez da? Bai, aldanik eta hobetuen ibili, imagina hobetzen baldin magoz asko hobeto, eta irabazten du hobeto, ez? Eskerrik asko bikote, eta nango. Eskerrik asko. Eskerrik asko, David. Beno, garaipenik gabe dira, 2 partida jokatu eta gero, Domaia, Minbielek esan duen gizan, partida gogorra eta ederra eskaini digute alere. 514 pilotaka da, naiz eta 2 eta huts erabaki. Ordu bete,
eta 27 minutura zijoan pilotakadari gehien, alde handiz, Baskek 152, 124 Erikek, 120 Minbielek, 108 Goitiak. 2-1 amaitu da beraz partida, datorren astelenean ere izango duzuen oski neguko lehiaketaz gozatzeko aukerarik, baina ostiralean berriz ere zesta punta izango dugu. Goi mailako zesta punta, baina beste lehiaketa bati dagokiona. Bilboko Deportibo pilotalekuan izango gara Jaialai World Tour lehiaketako finala emateko Goikoetxea eta Korka, Erkiagaren eta Baskeren aurka. Eta gero, larun batean Zubiriko jaialdia emango dugu, eskupilotari dagokionez, tartean De La Fuente debutatu berria, eta igandean berriz Bilboko Bizkaia pilotalekutik, lauterdiko finala handia, Altuna hirugarrenaren eta Pello Etxeberriaren artekoa. Eskerrik asko Ibon, pasagabon, eskerrik asko Ane, eta eskerrik asko zuei pilotazaleoi, pasagabon! Gabon pasa!